dugu estalkia eta aukeratu dugu maiak dauzen tokia, zeba justo maien onduan daz zuaitzak eta horan zan ipini holan plastiko bat dara tapatzen. Eta gero holan ikusi euria, zu zauzen lekua danaziko eta justo hor euria dana. Eta gero onduan dau txabolatxo bat, eta hori aldo erabili, jartzeko sofak eta futbolina, eba gaztetxoko bezala, eta gero margotu, bat edago zozarra, eta